Kaixo, arratsaldeon, nire izena Oiana da, eta hementxe nabil bideo hau grabatzen bazuei nire proiektuaren azalpen txiki bat egiteko. Proiektu honen izenburua mila begirada da, eta batez ere izenburu hau jarri diot, bere nire ildo nagusia, azkenean ikastetxean ditugun normaltasun ideia horrek pixkat alboratzea delako. Azkenean ez, ereduetan ditugun mugak, zabaltzeko asmotan, denak ongi denak onartuak eta ongi senti daitezen. Hiru helburu nagusi aukeratu ditut, eta uste dut nahikoak direla. Norberaren gorputzaren eta besten gorputzen aniztasuna onartzea, bigarren emakumezkoei eta gizonezkoei egokitutako rolak malgutzea, eta azkenik emozioak ezagutu, identifikatu eta adierazten jakite. Honi lotutako kompetentziak ere lantzen ditugu, pentsatzen ikasteko kompetentzia, norberaren eta autonomiarako kompetentzia, kompetentzia sozial eta zibikoa eta baita elkarbizitzakoa. Horretarako, lau jarduera berezi antolatu ditut. Naiz eta jarduera bakoitzaren barruan ez, beste azpi jarduera batzuk dauden. Aurrena, begirada deituriko jarduera bat sortu dut, eta hortan, begirada desberdinak aztertzen hasiko gara, ez? Badakigulako begiradek hitzek beste komunikatzen dutela. Hortaz, aurrek sexualitatea modu integralean lantzeko ezinbestekoa da pertsona zoriontsu eta askeak esteko. Orduan, lehenik begirada desberdina duten irudiak erakutsiko dizkiego. Eta bakoitzaren esan nahia aztertu. Ondoren, bikoteka, beldurrarena, kuriositatearena, tristurarena, ausardiaren begirada jarriko dituzte. Ez, pixkat antzezpen modura. Eta ondoren, jarduera honen barruan ez, bigarren jarduera bate proposatzen dut, eta da, kartoi zati bat hartzea, eta begietan ez, laukizuzen bat mostea. Bertan, begientzako ez, tokitxo bat utziz. Bertan, aur bakoitzak bere begia jarriko ditu, eta beste atalik erakutsi gabe, begirada zehatz bat jarriz, argazki bat aterako diogu. Eta ondoren talde handian, argazki guzti horiek inprimatuta, asmatu behar dugu. Pertsona hori zein zen, eta argazki bakoitzak zeukan begirada aztertu beharko dugu. Beldurraren begirada zen, eta bueno, pixkat aztertu ia asmatzen dugun, nola sentitzen zen, momentu hortan begirada hori egindakoan. Ondoren beste jarduera bat proposatzen dut, ez? Askatasunaren betaurrekoak ditu diotoni. Bakoitzak bere betaurrekoa diseinatuko ditu ez, guke eredu bat emango diegu, edo guztion artean eredu bat sortuko dugu, eta betaurrekoak jantzita dituztenean azalduko diegu nola guztiak errespetatu behar ditugun, ez? Eta aurretik landu dugun begiradaren garrantzire, honekin lotuta dago. Ondoren talde guztia bere betaurrekoa jantzitan dituztela argazki bat aterako diegu. Eta argazki hori horma irudi handi batean pasabidean jarriko dugu. Azkenik, talde osoaren artean, lema poli bat asmatu eta gelako sarrenan jarriko dugu. Hirugarren jarduera bezala, familia eredu desberdinak aztertuko ditugu. Eredu desberdinak aztertzeko hemen erakutsiko dizuet, badakizu esiur pirritxe eta porrotxe, pirritx porrotxe eta marimototxe, familia mila kolore proiektua sortu zuen, eta hemen daukagun materiala erabiltzea egoki iruditzen zait. Begira. Hementxe, eredu desberdinak ez aztertzeko, pirritxe eta porrotzen material hauen aprobetsatuko dugu, hemen daude ipuin batzuk, kukuenea, makin eta kakin, larun bata, odei, badituzte baita karta jokoak, eta badago baita ere diska bat, zebra kolorezalea bideoklipa daukana. Eta oso egokia iruditzen zait, batez ere aurrezkuntzan erabiltzeko. Beraz, proiektua aurrezkuntzako 5 urteko aurrentzat, pentsatu dudanez, egokia iruditzen zait. Eta azkenik, genero eta rolak izeneko beste jarduera bat proposatzen dut. Azkenengo jarduera hontan, irudiak aztertuko ditugu, eta pixkatez, espiritu kritikoa suspertzeko. Adibidez, emakumezko bat, kotxea konpontzen. Gizonezko bat, plantza egiten. Ez? Pixkat azkenean rolen ikuspegi hori aldatu nahian, edo pentsamoldea irekin nahian. Eta honez gain, baita publizitatearen garrantzia ez, pixkat ikusteko zer dan bertan jasotzen ditugun gauzak ez, aztertuko ditugu baita bertan dauden mezuak.
metodologia, ba, bueno, saiatuko gara aurrak seguru sentitzen, maitatua sentitzen, komunikatzeko errestasunak ematen, emozioak adierazteko tokia, esparrua eta lasaitasun ematen, eta saiatuko gara baita familiakoak pixkat ba, integratzen proiektu honetan. Orduan familiei, gai honen berri emango diegu ez, ba, pixkat beraiek ere prozesuaren parte senti daitezen. Materialak erabiliko ditugunak oso simplea dira, ba, gelan ditugun kartulina batzuk, betaurrekoak eta prestatzeko, kartoi kutxa bat, eta gero bai lortu beharko genituzke, pirritz eta proiotzen, pirritz, porrotz eta marimototzen markatu, familia mila kolore proiektuko materialak. Eta denbora, banik aste pare bat, uste dut egokia litzateke lau lantzeko. Eta bueno, badakizu, azkenean aurrezkuntzan, naizta momentu hauek erabili behar ditugun hortarako, bi aste hauek pasata ere, erabilgarria baldin bada materiala edo beste dozen momentutan erabiltzeko aukera baldin badaukagu, ba, aprobetsatu beharko dugu. Eta ebaluazioa, ba, bueno, ba, pixkat begiratu beharko dugu ez, ba, azkenean, ea beraiek ez emozioak adierazteko gai diren, ea modu asertibo batean jokatzen duten, ea azkenean garrantzia ematen dioten lantzen ari garen gai honi, ez da? Eta ea jendartean ere, konturatzen diren pixkat bazterketa nola sentitzen duten beste pertsona batzuek, ez? Eta azkenean lanean ere ia respetu zibili garen. Eta bueno, ba, espero dute proiektu txiki hau erabilgarri izatea, eta bueno, nik behintzat nire ikastetxean martxan jarriko dut. Beraz, nahi duenak, animo! Gero arte, eskerrik asko!